Kaixo, Iker Bazterrika naiz, Montalbertia lanbide eskolako irakaslea, zehazki termalismo eta ongizateko irakaslea. Bertan, jarduera fisikoarekin zerikusia duten ikasgaiak ematen ditut, eta onkologia 360 proiektuarekin elkarlanean ari garenez, paziente onkologikoentzako bideratua egon daitezkeen indar lanerako edo mantenurako aholku batzuk emango dizkizuet. Hau dena uztartu behar da ere bai, lan aerobikoarekin, ez bakarrik orain erakutsiko ditudan ariketekin, baita ere kanpoan modu aerobiko batean martxa egiten, korrika, naturarekin kontaktuan eta horrela lan egiten ere bai. Baina, batez ere, zentratuko naiz, etxean egin daitezkeen ariketekin, ikusten zuten bezala, oinutxik egin daitezkeen indar xumeko ariketa dira, materialari gabe ere egin daitezke, eta gero ere material gutxi batzuk ere merkeak eta eskuratzeko erresak erabili ditzakegu, eta horren inguruko pauta batzuk eta adibide batzuk emango dizkizuet. Hasteko, beti, beroketa batekin hasi behar gera. Beroketan giharrak martxan jarri behar ditugu, taupadak pixka bat igo behar ditugu, beti ere kontutan izan da tratamenduan egon gaitezken pertsona garela, intentsitate moderatuetan aritzeko ariketak izan behar dira, gure maksimotatik urrun, maksimotik 60, tarte horretan ibiltzeko ariketak. Eta atsedenaldiak ere izan beharko lirateke ariketa egiten dezuten bitartean iraun dezutenaren berdina, bale? Beste modu batean ere egin daiteke zirkuito txiki bat antolatu etxean, batez ere gihar mota ezberdinak landuz, ariketa batetik bestera horrela atsedena murriztu daiteke. Adibidez, aurreko gihar batzuk landu baditut, hurrengo ariketan atzekaldeko gihar batzuk lantzen. Bueno, beroketa bezala egin daitezkeen gauza sinpleenak dira beti bezala, tokian ibili eta hasi pixka bat martxa egiten, baita ere jumping jacks moduko saltoak egiten, soka saltoan ere aritu daiteke, edo inkluso, sentadilla simpleak egiten, ezer altxatu gabe. Horrelako bandekin, beroketak ere egin daitezke, belaunen tartean jarriz, eta desplazamentu lateralak egiten, mugimendua eta mugikortasuna behar duten ariketak sartu ditzakegu beroketan, inungo pisori gabe, askotan jogan eta horrelako jardueretan erabili daitezkenak. Izan daitezkela flexio posizio batetik abiatuz, belaun bat aurreratu, esku bat igo, beste bat, saiatuko gera beti, aukeratzen dugunean ariketa bat, lan egiten duen giharraren kontrakoa ere ondoren lantzen. Esan nahi, eta adibidez, aukeratzen badugu flexio bat egitea, izan daitekela modu erraz batean, belauna gartzen lurrean, flexioa egiterakoan, kontutan izan da, pektoralak eta tricepsa landu direla, saiatuko gera, ondoren, beste konpensazio ariketa batzuk egiten, adibidez, goma batzuekin. Tricepsa landu baditugu, bicepsak landu ditzakegu horrelako mugimenduekin. Nunbaiten engantzatu, gomak nunbaiten engantzatuta gelituko lirateke, eta guk gomaren eskinan jarriko genuke, eta modu honetan atzeraka igoko genuke hanka. Baloiak lagundu gaitzake batez ere kore ariketa pila bat egiten, baina landu behar dugu bai aurrekaldea eta bai atzekaldea. Egin ditzakegu abdominalak baloiaren gainean, modu honetan etzaten gera eta abdominalak egingo genituzke. Aldi berean landu dezakegu korea plantxa egiten baloiaren gainean, eta aurrekaldea landu egun bezala, atzekaldea lantzeko baloia erabili dezakegu, eta hemen posizionetan hanka bat eta beso bat
altxatzen dugunean, gure lunbarrak ere lan egiten dute. Interesgarria den beste instrumento edo aparato bat, inestabilitate bosuak izan daitezke. Vale? Bosu hauek egiten dutena da, guk ariketa bat egiten dugunean, landu nahi dugun giharretaz aparte, konturatu gabe beste gihar batzuk tensionatu dituzte eta ere lantzen ditugu. Adibidez, lunge bat edo tijera bat egiten dugunean aurreaka, vale? Bosuaren gainean egingo bagenu, ez dugu bakarrik lantzen kuadrizepsa eta gluteoa, baita ere estabilizatzen dizkiguten abduktoreak landuko genituzke inestabilitate hori ematen digulako bosu honek. Aldi berean, oso erresa izan daiteken sentadilla bat egiterakoan, zaildu egiten dugu inestabilitate gainean egiten baldin badugu. Vale? Berdina, plantxa bat egiten baldin badugu, bere gainean jartzerakoan inestabilitatea ematen dio, eta korea beste modu ezberdinetan ere landu dezakegu. Rollerrekin zer egin dezakegu? Gihar multzo bakoitzari amasamendu ariketa batzuk eskaini. Vale? Adibidez, nahi badugu errekuperazio eta lasaira itzulera prozesu honetan gure iskiotibialak askatu, luzaketak egiteaz aparte, egin dezakegu adibidez, rolleraren gainean eseri eta aurrera eta atzera bere gainean iskiotibialen amasamendu bat egin. Ez da ariketa eroso bat, egin daiteke ere banaka, vale? Hanka bat eta gero bestea. Ez da bat ere erosoa, batzutan mingarria delako, adibidez bikiarekin berdina egin dezakegu, vale? Baina konprobatua dago errekuperazioan oso eraginkorrak direla. Vale? Oso mingarria dauden izan daitezken giharrak ere baditugu, adibidez alboko faszialata izan daiteke, rollerrarekin egiten badugu, vale? Edo inkluso kuadrizepsa oso mingarria bihurtu daitekena, faszialata egiterakoan albo batera egingo genuke, vale? Bai bat eta bai bestea, vale? Esan bezala, hau dena aerobikoa izan daiteken ariketarekin eta batez ere naturan kontaktua izan dezakezun ariketa batekin uztartzea komeni da. Eta modu horretan, modu oso global batean, intentsitate moderatu batean gure egoera fisikoa mantentzen jarraituko dugu. Beti ere, tratamendu baten barruan baldin bagaude, kontutan izan da ze prozesutan gauden. Eta asko aipatu behar den edo garrantzia oso handia daukan gauza bat ere bai aurretik eta bai bitartean komeni da tarteka ura eta hidratatzen joatea.